Senideok, igande goiz honetan jainkoak egunon. Gogoan izanen duzue nola aste horietan Frantzisko Aita Santuaren eskutik bere discernimenduari buruzko katekesiak jorratzen ari garen. Otoitza eta norberaren ezagutza garatu ondoren, beste osagai bat jartzen digu begibistan gaur. Desioa edo nahia dei genezake. Discernimentua nolabait bilaketa bat dugu eta horrek zerbaiten eza azalarazten digu. Zerbait sumatzen dugu, baino ez dugu oraindik. Eta ezaguera mota hori nolakoa da. Espirituzko aferetan maisu direnak bere erroan betetasun baten mina adierazten duen hitzari nahia deitzen dute. Inoiz ezin iritsi den hori gugan jainkoaren presentziaren zantzua da. Nahiera hori ez da une bateko gogoa ez. Latinetik dator desidus hitza. Izarraren eza, falta. Desioak izar horren gabezia adierazten du. Biziari norantza erakusten dion puntu horren falta. Eza horrek sufrikario bat dakar. Eta era berean, tentsioa falta zaigun hori eskuratzeko. Desioa orduan gure iparrorratza dugu, non gauden edo norantz goazen jakin ahal izateko. Are gehiago. Ikus dezaket, ea geldirik nagoen edo abian. Desiorik ez duen pertsona gaixorik dago, edo agian hilda. Eta guzti hori nola jakin dezaket. Gure izaerako sakonezko ariak uki eta jotzeko nahia hori zailtasun edo ezbeharrek ez dute itzaltzen. Hori egarriarekin gertatzen denaren antzeko da. Ez badugu edatekorik aurkitzen, horrek ez du esan nahi bilaketa bukatutzat ematen dugula, aitzitik. Bilaketak oraindik gure pensamentu eta ekintzetan gero eta garrantzia handiagoa hartzen doa. Eta edozer gauza egiteko prest gaude. Azalezko gogoek edo une bateko emozioek ez bezala, desioak denboran dirau. Epe luzetan mugitzen da, eta gauzatzeko joera du. Gazte batek sendagile bilakatu nahi badu, ikasketa bide luze bat ilotzen zaio. Hainbat urte eramango dituen bidean alegia. Horren ondorio, hainbat muga ezetza eman beharko dizkie beste ikasketa batzuei eta beste jolas eta entretenigarriei nola ez. Batez ere ikasketeko une garrantzitsuenetan, baina norabide eta helmugak sendagile izatea adibidez zailtasun oro gainditzeko indarra emanen dio. Desioak ausart eta indartsu egiten zaitu, zuk hori nahi duzulako. Hala da, balio bat eder bilakatzen da eta lortzeko errazago erakargarri denean. Ona izan baino, garrantzitsuagoa da ona izateko gogoa izatea. Ona izatea erakargarria da, baino nahi ote dugu guk onak izan. Bitxia da benetan nola Jesusek, mirari bat egin aurretik, maiz pertsonari galdera hau luzatzen diola. Desioari buruzkoa. Sendatua izatea nahi alduzu. Eta maiz galdera hori lekuzkanpo dagoela diruri. Nabaria delako gaixo dagoela. Adibidez, ezindua Betesdako piztinan aurkitzen duenean, urte luzetan antzegoen laguna eta urera sartzeko modurik gabekoari. Jesusek hau dio, nahi duzu sendatu? Egia esan,
elbarriaren erantzunak nolabait erakusten du sendaketari buruzko zailtasun eta oztopoak bazirela. Berarekin soilik ikustekorik ez zutenak. Jesusen galdera bere bihotza argitzeko gonbidapena zen. Agian kalitatezko jauzi bat egin zezakeen horrela, baina oatilan zegoen gizonak hasiera batean horretarako prestetzegoena zirudien. Jaunarekin solasean gure bizian zer nahi dugun ikasten dugu. Nahi dut, baina ez dut nahi. Ez dut deus ere egiten. Zer bat egin nahi izatea ilusio soil bat izaten da, eta hola gauzatzeko ez da pausorik ematen. Jende mota honek nahi duela dio, baina ez du nahi. Gauza itsusia da beti gaixo, baina 38 urte kexuaz. Kexuak pozoi bat dira. Animarentzako pozoia, bizitzarentzako pozoia, aurrera egiteko desioa deusezten duelako. Erne kexuekin, familietan, senar emaztearengan, guraso eta seme, apaizak apezpikoarekin, edo apezpikoek hainbat gauzekin, erne. Kexan bazaudete, ia bekatuan zaudete, dio Frantziskok. Zerbait egin nahi izatea ilusio huts bilaka daiteke, eta ondorioz ez da ekiteko pausorik ematen. Nik nahi nuke, baina ez dut ezer egiten. Zerk markatzen du alde hori? Aurrera ateratzen den proiektu bat, eta hainbat ustelen artean, gure garaian aukerak gero eta gehiago dira, baina desioa moteltzen doa. Etengabe edozein gurari berehala betetzen delako, garapenerako eta kontzientziarako denborari gabe. Beti aserik eta beti utzik. Gaur bertan jaunak galdera hau egiten baligu. Zer nahi duzu nirengandik? Zer erantzun emango genion? Agian, jauna, ezagut eta suma dezadan zurekiko nire desio sakona. Zeren berak ere gurekiko desio handi bat duen. Bere biziaren betea gurekin partekatzea. Emaiguzu jauna, espiritua zure bizian murgil gaitezen. Adiskideok, meza santuan jaso dezagula guzti hori. Igande on.